entzun duzu? Tamborra diez. Tamborra da, ja, horre, sakonian entzuten da, badabiz Euskal Herriko herrixetan, herri batzutan, ospatzen danborra dia, eta txorienen be, danborra da ekarri dugu, edo danborradako, plater nagusi batzuk, ez? Gure ekonomiara moldatutakoak. Hori da, ze danborra egunean, omen da oso famatua jatia angulak, baina, txorien hemen xumia gara da humila gara da, gulak ekarri ditu. Orduan, ingo bi errezta gulakin, nik ingo ditut kokotxak gulakin, eta zuk, oin izango zu edo sorpresa? Ez, entxalada epel bat. Hau klasiko handi bat eta historia badoka gero kontatuko dizu. Historia dauka? Gulan entxalada? A ber, nire historia partikularra. Zure anedota pertsonala. Anedota hori. Hori beste gauza bada. Bai. Oso ondo. Nik kontako zuzan ingoten kokotxak, zezuk ez daukotzu plateronen berririk, ez? Ez, nik kokotxak bakarri jan izan ditut, angulak, gula, bakarri jan izan ditut, baina bien asketa inoiz du jan. Irriketa no, jakiteko. Etxean, amamaterek beti itxen daue kokotxak eta bakaiaua da legatza itxen dauen saltza berdien, beti botatzotza gulak. Erez, kontako zuzela itxen dauen, erreztia berie da. Lehengo ingotena da, bakaiau solomua, oliba oliotan kosinatu sumotelian, 6-6 minutuz. Gero, oliba olio hori gorde ingo, eta osten utziko. Gero, kokotxak garbitzu, irinetik tarrautzetik pasa, eta frigitzu. Hori bai gorde, eta gero, kasola baten berakatze gorritzu. Gordetako olixua gehitzu, eta nahaziko golako pilpil bat inarte. Horrei, kokotxak bota, gero gulak, eta guztia minutu pare bat kosinau. Hori perresikiakin zerbitzatu, eta gordetako bakalaua, horrekin entzalada baten geik, ez? Holan improvisauko holan patatia egosixakin, eta, ekarri dut holan errukula osto batzuk, eta, azkenean aprobetxatzeko, bai. Baina, berez bakarrik orduan, makaila da, saporia emateko... Saporia emateko olixua. Bai, nik hau ekarri dut olixua, etxetia bilduta ekarri dutena, ze bestela, osten utzibiko gauen, baina hau da, azken, infusio bat bezala. Zuk itzen dozunean, ura irekin, eta hor, adibes, te poltza bat bota, hori tea itzen dozu. Hemen, itzen dozunean, olako pilpil bat bai, olixuekin inzeike. Baina, aukitzen bozu olixua, bakaiagoan saporiaz, eta gako agatzu olako pilpia askoz be, saporetxua. Da hori ingo, hori da gaurko intensioa. Eta hau, nik, Andoni lapurtu dutzat, nire nebari, bai. Baina, gaur erakutziko zuet nola itxendan. Zehatzu ikusinean, hau olixua ikusten duzu holan likido da bilela, baina nik atzo etxien ikusi nagoen, ze nire neba jo nintzen bisitan, eta zeukan frigorifikuan, da zauen, ja zuri-zuri eta zanatzen, ze da hau? Da zanatzen, bakaia hau olixua, eta baina zelan indozu hau, da hori, izan duztan, hau bakarrik konfita hain bezu bakaiaua. Bai, eta egia da, olioak berez, oskailuan gordetxeak ez dauka inongo zentzurik, ze olioa bakizue kanpoan irauten duela denbora luzean, hala ere beroa gehi zai gustatzen, eta bai hemen konfitatzen badugu, ero zerbait kozinatzen badugu olio hortan, gero bai komeni da oskailuan sartzea. Hor azkenian, arrainan da, arraiak izan izan dituen, somorrotxoak gero izan alditu, eta nahiz eta oliotan ez dien gustora egoten, hobeto oskailuan gordetzia, luzaroan irauteko. Hori da, orduan, konfitatzeko bakarrikin bideguna da estali, olixoz estali. Eta gero hori bakaiaua geratuko jaku entzalada bat eitzeko edo holan zuzenien jateko. Ero bakaiaua, hori da. Egin duen hemen 3 eratara, klurranero, bizkaitar saltza dukazuela gordeta, bizkaitar saltzarekin, pilpil bat eitera animatzen bazete. Jon animatu zen eitera eta ezitzaion ondo atera. Horre burrukan ibilizan berarekin, da zan dit, moztu izitzaiola. Ez omen nion ondo erakutzi nik. Truko guztiet denak ez ditu kontatzen. Komeni da hauei posik bai, baina gehiagik dena erakusten bai dizu ez dizute kasurik egiten. Jon, ikusi hau trukua da, hau bai dala ona. Lehenei Jonek komentau zuztan, aurrekoen egon zala Bretxako merkatuan, eta ikusi zitxula angulak, 980 eurotara kilua. Orduan, gutxo horienen, gehiago gara etxien ibiltzeko morukua da, aurrekontu hori momentuz ez daukou, beste programa batzuk igual aukiko dabe, baina guk ez, eta orduan guk gulakin egingo. Nik aukera izan dut egia da presio, Gabonetan presio hobeagoan lortzeko angulak, baina, 700 euro eta zitzeiten nahi gara, eta bueno... Zuk angulak jandozu Gabonetan? Ez dut jan.
aukera eman zidaten nahi izan ezkero, 700 eurotan, angula ona. Bestela ditxu iminauen hemen dete bera, zein da zigorren soldata da zein da neri hemen berrintxasuna egoteko. Angula ona 700 eurora eta 600 eurora angula bestea, eskazagoa esan dezagun. Kapritxo bat emoteko, nik ez da gura esan, nik jaten dutenik ez, baina kapritxo baten lan eukitzen bozu, 100 gramotxo, 60 gramotara, eurotara, ez da gauza txarra bez. Nik beste urte ematen, lortu izan ditut, egontzienen 500ean daolan, zuk esan duzuna, 50 eurogatik, bandejatxo bat 100 gramokoa, bikotearekin jateko, bueno, ez dago gaizki, eta ez da, ze jende askok, ez ditu agian angulak inoiz daztatu, eta beste batzuk, oindala 15-20 urte, ez? Orduan nik, hemen txorien egin gendun, konparaketa hori, ez? Angulak versus gulak, ez? Zertan nabaritzen da. Zaporean ez gehiegi. Ze zaporean, azkenean, zapore hartzen dute, oliba-olibarena, baratxuriarena eta piperminana. Zaporean ez da nabaritzen, da testura. Hauan sartzen duzunean, da kurruskari xabar besti, ez? Kurruskari moduan iten dute bai, eta bestea da pasta bat. Nik ez du da, lezaten txarra hori, oso hor dago eta gure etxean ere jaten ditu gulak. Baina ez da berdina, eta egun bat hori, 50 eurotan bandejatxoa bikoteakin jateko, bueno, ez da, ez gara 100 eurotara, oin 1000 eta pikuan egon dira bebai. 1000 eta pikuan? 1000 eta pikuan egon dira. Gaurten danakin dauen ez gora, angulek da danakin dago gora. Baina bako zer gertatu den, lizentziak kendu dituzte, debekatuta dago Euskal Herrian profesionala ez bazara angulak arrakentzatzea. Hori urte hasieran izan zen, 2023 hasieran debekatu zituzten arrantza 600 lizentzia baino gehiago zeuden, eta horiek kenden dituzte, ezin dute arrantzatu. Eske ikusi nauen olako notizia bat, Barajasen, Madrilen, aeroportuan arrapauza bela emakume bat, 30 kilo angulakin. Holan berak nahi zan, merkatu beltzien edo ilegalki saltzia horrek angulok, eta hora arrapauza bela. Txinara asko bialtzen dutean, gehien bat azten dituzte, azteko eta gero angilak jateko. Guk hemen, ez dauko esan? Hemen, holan eskualtzau dute ikastu behan bezala. Sin maz, kontatzeko. Honeia, denbora jarritzet, 6 minututxu, egongo da. Jatu ingo zuta boro, eta baina ploplo dauka. Bai, hori da. Jai dazu. Gero, hemen sartu dut patata egosila, gero honekin entzaladatxo bat edo itxeko lan ostuekin. Eta gero, kokotxak. Nik hemen ekarri ditut bakaiau kokotxak, gainera, ikustetuzu. Bakaiauena dira nabaritzen da, lodiagoak eta erra die, Lodiagoa die. Orduan, hau ingoguna da, lehenengo irinetik pasa, lehenengo irinetik pasa barkatu, gero arrautzetik, eta gero frijitxu ingo ditugu. Zuek pausu hori esposoi gure itxie, saltzan egin zuzenien, da jazta, niri guztetan gat, arrautz estatuta. Gaina, ni zure errezeta irakurtzen egon nintzenean, ni bakizu da, arrautz estatuta bandara gustatzen zen. Orduan, puntaso bat iruditu zitzaidan, segiara bestetara egiten baduzu, pilpil antzeko bat einalko genuke, nahi izan eskero. Baina, hau beste izango da, azkenean, saltza berde bat, ez? Saltza berde bat, saltza berde, pilpil bat. Baina arrautz estatutan puntua, iredia ona iruditu zait, eta egun ematean olako zerbait egin behar dut lehatzarekin behar. Frigitzen duenean, gero lehatza hori saltza berde bat beste alde batetik egin, aparte, lebatza arrautz estatuta saltza berdian sartu eta behar nola gehatzen. Eta angulak, esan dugu 1000 eurotara egoten dira kilogramua, baina kokotxak nik lehengunean pau nauen 30 eurotara kilogramua, berez, 500 gramo erosin itxun, beraz 15 euro. Ez da gauzi bat olan egunero igual jatekue, baina ez da beste gauza garestixa. Eta garestixabak izaten dina legatzan kokotxak. Baina bakaiauanak, ni gaina bakaiau kokotxak salean ez, presiatu diela legatzanak, baina ni aukera nahi dut. Baina, ez merkeago direnetik. Finauak esaten dago diela, ez? Zaporeagatik, eta nire gehiago gustatzen zaizkit. Lehatzanak, osua daude. Baina, nik aukeran, bakaiauena gustora jate ditut, eta hori, pilpilean arrautz estatuta, plantxan egin da ere oso gozo geratzen dira, nahi duzuen moduan, labean ere egitea badaukazue, eta nola ez, gaurko errezeta hau, etxean eintzazue, gaur gauean. Orain debakizue, San Sebastian, Azpeitian, nik usta azpeitikoa, ni oso azpeitian egon da nago, San Sebastianetan, da parranda derra botatakoa, Donostin ere, bai? Ni sekula enaz danborradan egon. Sekula beznei bizitzan. Orduan, galdetu naben, hori Donostiko lagunei da, julenei eta galdetu notzan, ber ze jaten dan danborradan da, eurak esan sustien angulena, nina sekula egon. Eta itxoine, jarraitxu bainoren, kokotxak honek izaten die haundixak.
Orduan gure dugu, esati txikitxotan saskenean, mokadutxoko moruko holan. Eta, bueno, honek nahiko garbi dauz, baina batzutan etortzen di honek azalak, ez daukela aragirik eta hori kendu itxen da, bai. Baina honek nahiko garbi dauz, horrekin jarritzot. Oin bota zure parrandiakin da, ze? Ez, azal horiekin nina aldana da, oliotan sartu, makaiagoa beharrean, makaiago ez duzula makaiagoa erabili nahi gero ezertarako. Olioa honik konfitatzeko eta gainean gelatina pixkat emateko azal horiek erabili aldituzue. Azal horiek gelatina botako dizute eta gainean makaiagoan zaporea emango dute. Nik uste dut, bakaiagoan zati gelatino zuena kokotxa diela, ez? Honek ingotzu pilpillo honena. Ez zurretatik ataratzen da pila bat, azaletik ataratzen da gelatina, horre goten da gehien bat. Bueno, parrandeta zeiten, nik bitxia esan, nik San Sebastianak ezagutzen nituen, Oiartzungo enpresa batean lan egiten nuenean, baina Oiartzungo enpresa hori bere hasieretan, Donostian egon zanez, ohitura hori Donosti egunean jaia hartzekoa mantendu egiten zuen. Orduan, naiz eta Oiartzunen egon, San Sebastian egunean, eta Anborradan egunean, itxita goten zen. Orduan, nik hor, jai neukanez, eta gainera Arkaitz nire lagunan urte betetzea 20an zanez, berak konbidatzen inue berakin, da zea itzaki hobea, Arkaitzen urte betetzeako Angulak jateko? Angulak, ez, oikoa da oso tipikoa kalimotxoa eratea. Bai, mundu guztiak eraten omen duta. Niri ezai gustatzen, baina derrigortuta sentitu nintzen eratera. Hori, bakitzu ze pasatzen nire enpresan? Zer? Nire enpresa Bilbon dau. Baina maritxutan, arrasateko maritxutan, beti jai hartzen dago enpresak, bai, behitu. Oitxura hona mantendu inbida, Patri, eta hain horrelako gauzakin gero. Eta bakoitza dan tokikua. Bai, eta gero azpeitikoak ezagutu genituen, holako bilbaina batekin, egon ginen pintxopote eguna zan, Durangon, da buelta bat atera ginen duela. 8 urte erolan, 7 urte erolan. Eta batek esan zuen, gaurre danborra da azten da azpeitian, da, eta, ez dakizu, Euskaldunak botatzen duten saldo hori, ez dago barrabilik. Zetako, jueteko? Juteko, eta esan zen, txampon botako du. Juan Carlos ateratzen bada, parrandista handia dela, bagoaz. Eta bestela bebai. Gurutze ateratzen bada, ez goaz. Ez. Eta Juan Carlos ateratzen. Haiene. Eta Juan Carlos ateratzen eus, antxe Donosti, azpeitin bukatu benden, da orduantik, beste biru aldiz junkar eta erra dago, aitzaki ona. Eta haupa azpeiti, antxe horien egusten da, zeta izunik. Vale, angulak eta jarretxeko, angulak, esan duguna. Bueno, baina zegatzi dian angarez, adibidez, nire familixen eta esaten da, lehen, nire amagazti esanean, deban eta hartzen zituzten hor, eta barra hartzen zituzten, eta igual animalixei janarixa emoteko eta dana. Txarrixen jana zan. Baina kontua da angulak segertatu zen. Bueno, lehen eta behin, arrantza, ez? Arrantza, presiatuak izan ziren, arrantza asko egon zen, jeitsi ziren. Errekak zikindu ziren. Angulak erreketatik sartzen dira. Errekak zenbat erreketan, bizitza guztia bukatu zen. Orduan, angulak gutxia egon zen, hor jaiko ziren. Gaur egun egia da, errekak berreskuratzen ari gara, baina beste urte batzuetako hasi ez direnen ondorioz, gero eta angula gutxia dagoela. Azkenean angula da, bakizu, jaiotzen da errekan, gero itxasora joaten dira, eta itxasotik ez da, noaino joaten dien, da bere urte, ez da izan bat urte bizitzen die, eta eroia hiltzea tokatzen zein, etortzen die, ez, holan ez da, parkatu. Han umeak eukiten dabez, eta euren umeak bueltetzen dire errekara. Euren umeak etxie utzi da, errekara, eta errekan bizitzen die, eta ero hiltzera itxasora doaz. Holan da, alderantziz izan dut. Bueno, zuek jakiten bozue idatzi txorien abildua eitb.eusera, eta kontau zein dan egisa. Da, holan, jaiotzen die, han itxasoan jaiotzen die, beraiek bizi izan ziren errekara, zegero errekako animalia bilakatzen da. Juten dire, errekara, han heltzen dira, eta gero umeak izatera, juten dira itxasora bueltan. Eta umeak itxasoan izaten dituzte. Oin ondo esan du. Hau bizitza. Bai. Horra Alberto Kolan ikien ditu holan duda, baina bai, Holanda, ze badakit, itxasoan datozenean, etortzen die, bola handiak moduan holan pila bat, beraien artean pilatuta, eta holan etortzen diela, eta dia finak, oso txikiak. Eta gero hasten doaz, gero hemen gure erreka sarreretan hor geratzen dira, jaten dute, indartzen dira, eta gero gorantza juten dira. Bai, Holanda.
hau atara dugu, eta ikusten duzue, zelako erreix ataratzen dien olako bakaio xaflak, dau, bere puntuan, orduan. Hau, ensaladako gordeko, ez? Ensaladako ez dakit gero geratuko da, gara pikoteatzen. Nik 2022ko proposamena daukat, txorineko programetatik ez pikotatza hainbeste. Bai, hori esan zuen, baina hori esan zuen duela, hori, bi hiru aste, hasi ginenean demoria, aurten esan dut, gutxiago jan behar duz, 8 kilo esan zenuen, 10 kilo hartu ditut. Halitzen zai 10 kilo hartu dituela. Ez que zura, ni beti exageratzen, baina bueno, saiatuko naz gutxiago pikoteatzen. Orduan, ikusten duzue, hemen olixoa gero iragazien bida, ez? Baina olixo hau honek ja, dauka bakaioan gelatina eta bakaioan zaporia. Orduan, hau iragazten danean, hau lortuko dugu. Eta hau erabiliko dugu gero, gure pilpila errexagoa itxeko eta zaporetxoa eta krematxoa egoteko. Orduan, hau gorde ingo eta kokotxekin hasiko gara. Hau lehengo irinetik pasa, gero arrautzetik, eta gero joango gara, frijitzen. Eta, danborradan, argi dau, janarixa, angurak esan dugu dela, bazkai nagusia. Eta zuk ez dazu kalimotxua. Kalimotxuan aprobantan. Baina nik pentsetan dut, geixau izaten dela txakolixa eta sagarduan artian, ez? Sagarduan denbora da, oinazten da sagardua, orduan, sagardotegietan, gainera, esan dezagun, azken 3 urtetan, hiru da, lehenengo urte esan dezagun, normala izango dugu. COVID-an ostian lehena izan dana. Hori da, ja sagardotegietan jendea, lasai batu alizango da, eta, hemendik, gaina kasualidadia, horbe, ze gauza, ufuen zan urtean ingauen txotxa, Ara maixo nintzen. Egin izan da, baina nahi dut esan, lehenengoa ja jendea guztia batu aldala, ez dala, ze horre egon dira sagardotegia, egon dira martxan, sagardotegi batzuetan, maira beraiek ekartzen zizuten sagardoa, baina esan txotxean batzean lehen bezala, danaka kantuan, holako gauzarik ez da egon. Eta, hori posgarria da, baina kasualidadia, Euskal Herrian sagar gutxien egondan urtean. Ez? Horri bilidirela aurten, kanpotik ekarri behar sagarra ekartzen gure sagardo gileak, sagardo egiteko ona, hala ere, eskatu dituzte hemengo barietateak eta hori, baina, kasualidadia, 3 urteren ondoren, izango du txotz normala, kanpoko sagarrakin indatu. Una. Sigur ona egongo dela. Bai. Eta, zazioaztean eguna, hor, nundi da, torrenero, berez esaten da? Horrek, joten die, kosinero jantzita. Kosinero eta militar jantzita, bai. Horri izan zan? Onenak sukaldarixak, ez? Dudai pestago. Militar jantzita jotzean hori, usteot, bakizu, inauteriak eta hori izan zen, naztu ziela, inauteriak eta hor prozesio bat egiten zen, San Sebastian. Horregatik izan zen? Hogeian, eta jendia mozorrotu da juten zen. Baina hor, justo, guda karlistak harrapau zituzten 1800 da piko garren urtean hemen, eta horako konparsa bat hasi zen militar moduan jantzita juten. Hor bestatzuk esate dute datorrela frantzesan moduan jantzita. Ez da, 3-4-5 teoria daude ezberdinak, nik ez da zein dan balekoa. Zein geixen gustatzen, zein da geixen gustatzen. Nik gustatzen datela batzuk sirikatzearen militarrek jantziziela militarrez. Hartu eta hasi ziela txantzetan jutan militar jantzita. Eta gero herriko jendea ero izango zen besteak sukaldari eta hola juntziela. Kontua da, hor parranda goten dala 24 ordutan, tamborra jotzen, mistoa dala zorionez, 1980 urte hamarkadatik gero, zelen emakumea bakarri junalzien kantinera moduan, eta orain ja junaldian, 1980 umeena bebai mistoa da, eta hori posgarria da, eta normala behar da moduan, eta ambiente herrian 24 ordu, 12 amabietara, jendiak ironian, janariaren inguruan, jana, edatekoa, aldarte ona, eta dena batera, batzen dira. Igual gero, txorinen ostian joengo gara, solantrago bat botaten edo, animako za, zenien asekula egon, torriko zan erekin. Anfitriolan egingo izizutan. Donostin. Hori bai, Patri. Nik hemendik ere lagun badaukat aldezarrean biziana. Bai, horrek zarata. Berak esaten du, karo, ume txikia dauka. Eta umeari asaltzea purrun, tokoton, 24 ordu,
jende asko bertakoak umeak eta euskatena zeiten dute, bizi familiarrak ero kanpoan ero euskatenak beraien gana juten. Eta hauek berez Durangokoa dira eta Durangora joan dira. Babitu, ez da utxarto. Bai, aukera. Nik nire herrian lagun badaukat, herriko jaietan, bera bizi da Poteo kalean, Eibarrera juten dela hotel batera astebete. Benetan? Benetan. Bueno, gero, igual pixua usten botzala dolan lagun bati? Ez palesti inori uste. Baina berak egiten duena da, egunean zehar ateratzen da buelta bat ematera, baina gero loitera Eibarrera da. Behitu nik, bakitzu Eurovisionera eta joetan azela maiatzean. Ikustera Eurovision... Aurten nun da? Aurten Liverpoolen da. Liverpool. Eta Angula baino garesti batera berriatzen. Baietz. Baina, astebukaera baterako, 6 pertsonako 6.000 euro asteburua. Hori, da nik ez dut, Bilbon izetia, etxia alokatu norbaiten dako da. Hora, asteburu horretan, joan gonaz, nun baitxera hotel batera, 6.000 euro asteburu bat, 6 pertsonako etxia. Ez goiaz Liverpoolera, logikamente. Joengo gara beste herri txikitxoren batera, holan aldamenien, baina... Nirela anaian lagun batek, Patri, ni beti pentsatzen nuen hori aztokeri bat dala, baina oin zureak paso egin du. Ni anaian lagun batek, estafetan, Australiar zuhiltzaile kuadrilla bati, urtero aliekatzen die, etxe osoa, 1.000 euro ero uste dut, aste osoa. Dira, 6 laguneko kuadrilla bat. Hori merkea da, konparatuta zureakin. Konparazioekin? Horrek usten da, gente abesten ikusteak gehiago tiratzen duela, diru gehiago horretzen, 60 batzuk egin. Azpiti pasatzen maia. Askoz behxumi haua izan da, maritxutan daukagu hor, ni herriko plazan, arrasaten ni ja ez, baina nire ama herriko plazan bizi da. Orduan, herriko plazan beti, hori balkoiera urbildu da, hori gotena San Juan Sua, eta hori ikusten zuzera San Juan Sua eta dantza. Gero, barkoiera urbildu da, maritxuka joiko jaialdi xabe bai, lehenko plazatik. Nera bak esaten dago, noiz fetxa lokaukote balkoia, baina brometan esaten dago. Hori ez da itxen. Ez, baina azkenien, bizta hona daukagu etxetik. Ostra, 6.000 eurokin izango ziren, 6 kilo angula, Patri? Ez dakit hortan gaztauko nauen, Hori, gabonetan eta loterixan egon ginen fantasatzen bakizu kuadrian. Inoiz ez da tokaten, eta esaten dago, tokaten bajatzen zein gozinon. Nik 6.000 eurokin, angula kilo bape nauen erosiko. Nik behintzat, nik pertsonalki. Enauen hortan gaztauko. 6.000 euro? Hombre, ez. 6.000 euro tokau da, angula jan? Ez. Lehen esan duena, Patri. Betxu, bikoteakin, esaten dana, akaraperro. Bio bakarrik, lagunik gabe jateko, holan, 1 gramo. Hori bai. Eta gero, dauzkazu, 5.000 eta 900 euro zure gauzatzeko. Hori da, betxu. Hori bai, aukera bat bada. Zuk bizikleta bat erosteko? Ez, nik oin bertan, zertan? Ez nik umeen gan inbertituko nuen. Gero, unibertsiadera joan alizateko umeak, eta beraien ikasketak ordaintzeko. Gutxi entzen atzu, 6.000 eurokin. Garesti hau da, bala? Bueno, publikara bialduko dugu. Publikara, bai. Hombre, horretako dago eta. Kokotxekin jarraituko. Bueno, kokotxak frigitzen gabiz. Eta gero, sartakin baten, aparte, gero, etorriko gara kokotxak eta frigitxuta dauzenian, eta ingo sartakin baten, pilpilla, gulak, eta hori biriko gara. Vale. Unibertsai publikoa munduko honena daukagula, hemen ez duten izan esan kontra, bromatan zan, Bueno, hemen, badakit gero danborra lan egiten da, hor juten da danborra nagusia, aginte makilla eramaten duena, urte pila batetan gaina, pertsona izan zen, eta bere alaba, egondanan, txorienen egonda dago. Bai? Bai. Txorienen bakarrik jende garrantzitsua etortzen da, Hombre, eta aurkezle moduan honenak hartzen ditu bakarrik. Ez du, edonor hartuko guk hemen. A ber, ze casting... Bakizu, Jamie Oliver etorri zen gurera, castinga egitera. Zia, baina horrek ez daki euskeraz. Euskeraz ikasi, sabe? Egon zan, aekan, holako, ez da zenbat hilabete prestatzen txorienea etortzeko. Eta gero paia txoixuaz. Bueno, entonces, horregatik ekarri behar genuen. Baina, ez zuen, gero egon zan beste hau Rubioa... Ransai, hori... Bai. Hori etorri zan. Kanpora. Eta bapatean ahertu zan eskabat holan niko lotzabakua, eta esan, nondik atera dago. Eta,
arrasatekua, ketxun bizi dala, txakurri txuzi polit badaukala, esan, hau da guria. Eta bitu. Hemen nau, Eta Jamie Oliver etorri bizan, nire ordez. Jamie... Igual urrengo denboraldirako sorpresa dauko zuen. Zuk Jamie bezain ondo hitz egiten duzu ingelesa. Bai, ero ez? Bai, yes. Yes. Euskera... Askoz bebeto. Askoz bebeto. Eta gainari alturakoa zara. Perfectoa. Besteari gorantza behitu beharko, notze? Ez pentsau, Vale, poko minakin bera berantza behire eta ni gorantza behire. Hori zure moruko izango da, Apurua gehiago. Bai, bat 70 mare, neurtza da, ez da oso altua, besta, Bai, Bai. Tamaino estandarrekoa dara. Hori da. Oso. Bueno, kontuz, orain di Patri fitxatuko dute, azkenia igual urrezko danborra emateko. Ez dut pentsetan. Bueno, hor bakarri Donostiko jendi hartzen dago, edo Donostin... Donostia mundura zabaltzen duten edonor, ez da zetan Donostiarra izan behar. Nik hori ez dakitin duten, Bueno, a ber, hemendik txoriene, urtarrilako hogei, hemendik ekainera arte, azten bazara programa guztietan, haupa Donosti, esaten zez politia den Donosti, gora Donostiko kontxa, eta Donosti aurrera Donosti kanpura, aukera daukazu datorren urtean danbordan. Ez, nik nahi dut, arrasateko, igual, maritxuko mirari bat emon, udaletxeko balkoian. Baina, aurrezko hori, bueno. Zerbait egiten da? Ez da hitzen, horregatik. Bale. Bueno, hor bakizu urrezko danborra ematen dela, eta hor, normalean beti izaten dela hori, ez? Donostia mundura irekitzen duen non hori, eta horre, zerrenda bat ematen dute hautagaiena, eta gero ustot hor, bosketa bat egiten dela. Bai, jendia boskatzen dau, eta hori kontutan hartzen da. Gure Julen famatua. Gero lehenko gunean esaten zauen, egon nintzen ETV-ko pasillutatik, da esan hori ez, galdetu zotziela. Zuza txorieneko gidoila, dixa, eske programan pila bat ditzen da Weber basuria bai, gure Julen famatua pena zauen. Bai. Ze Amaia Montero ez daue hautatu urrezko horretarako, eta bera pena zauen, ze berak pesaten zauen, zala pertsona aproposena. Hor la oreja de Van Gogh izan zen urte batean. Taldia iman zatzen, baina ja justo Amaia ez zauen, eta Leirek jaso zauen. Bueno, Leirek eta... berez, la oreja de Van Gogh taldiak jaso zauen, ez? Bueno, hor zukaldari handiak ere hartu dute, Zubijanak hartu du, Martin Berasategik hartu du. Orduan, saiatzen dira holan Donostia mundura irekitzen duten jendeari ematen. Eta, nik, berez hori, bosketa publikoa izaten da, eta holan bada ni ados nago, horrekin, ondo bitzen zait, jendeak hautatzen du nor izaten da. Bai. Hautaketan egia esan ez dakit oso ondo, idatzi txorieneabildoeite.eus, eta, argitu gure bidea, mesedez, eta azaldu guztuen nola da. Aurtengoa izan da, hori Javier García Jogorro. Hemen aldamenien dauko horrek ikerketa zentru, ez? Bai, hemen Miramonen daukate, eta, zan dakoa. Gente ospetsua. Gure bizilaguna hemen. Horretik. Urbil daukau. Urbil, hemen... Ez, baina berak itxen dago oso lan politxa, eta nik uste dut dala merezitakoa. Bai. Bale, zelan goaz, koko txakin? Goiaz... Gatz puntuan da ondo daude? A ber, probaizu. Ontsi botakotzat, gatzik ez da bota. Arrautzai bai, baina. Ez baina, ez dute behar, Ez da bebier. Eskenean, nik uste probain bizura ze bakaiagoak badauka gazi puntua, ez? Eta azkenean probatzia da. Orduan nik hau bukatuko, gero garbitxu ingotolan trapotxo bat pasa, eta hori zita, hemen gauz. Oso ondo, hemen hartu dugu bakaiagoan olixua. Daukala, bakaiagoan zapore dana. Eta hemen ingo, azkenean beti itxendien gula batzuk. Nik berakatzakin, eta atzoko entxidak zelan? Ondo. Ondo? Pikante apur bat. Ondo? Oso ondo. Markel ebe pikatze zaudela pixkate zan zuen. Bi bakarri dauzkat, Eta Markel betu pikante salia dala, baina esan zuen. Eta, a ber, norda gure lantaldean etxera fari eramaten duena beti? Ze izen aipatzen dugu zuketanik askotan, hemen? J-tik azten duena, bale esan dena? J-uk, bakizu etxera eramaten duela batzutan. Bai, batzutan. Beti. Jale, batre, ez esageratu. Bueno, atzo zer esan zuen? Bueno, entxiladak ez da euskala
oso gustoko. Vale, enchiladak orokorrean. Bai, esan neriak pikantia zeuzera. Vale. Zea, Markel arrasatekua da, eta arrasatekue bakigu. Broma kenduta. Egia esan oso gozo zeudela, pikante puntua zeugaten da, gaina, kuriosa zen, jaten zen duten da, ez da pikantea. Eta ero atzetik bazetorren, baina esan exageratua de... Gero torrena sorpresi, baina goz, ona, eta deitzen da, pikante hori deitzen dizuna gehiago jatera, esaten dizuna. Bai. Pixka gehiago, venga, pikatzen du, baina, eta beste mokadutxo bat. Bueno, gaur, honek bezala, pipermin pixka bat. Hemen berakatza. Bai. Eta gero botakotza gulak. Atarako ez da zu plater bat berdie? Berdea... Osa, berdi ez, beltza. Hau, eta hemen ningo entxalada apaindu, orduan, hau itxendan bitartean... Gorritzen da bitartean, bai. Bai, hemen ningo entxalada. Orduan, jarriko, hau, oso erresa. Osto batzuk. Bai. Patata oinarri bezala, ostuekin. Bai. Eta gero, bakaia apurtxo bat. Hemendik hartuko eta ikusiko zuen zelako erraz ataraten den hemen. Azala ez dugu jarriko, baina azala ez dana behitu azala zelako azkara ataratzen den. Eta, holako xafla batzuk jarriko. Eta hau gero gatzospinduko nahi dozuenakin. Alioli apurtxo batekin. Olixo gatz eta ospina apurtxo batekin. Klasiko handi bat. Bai, ez dakit, salsa, zukin zinun behin, salsa tartara bat, holan arrainakin oso ondo garatzen da. Gaina ustot bakai hau kausera batzukin inzinula. Bai. Eta hori gurosuenakin, eta orduan bauko ja olixua bakai hauena aprobetxauta, eta afaltzeko entzaladatxo bat. Hau baskaltzeko eta hau afaltzeko. Eta horrelako gauza, aprobetxatzen da. Errezetak gero ondo baliatzen dana erakutsi aldizuete Baskulinari Centerren. Baskulinari Center, Euskal Herrian dauden hainbat eta hainbat sukaldaritza eskolatan, baina Baskulinariko, lehen sari eta zegoen gara hitz egiten, nola ematen dut da. Baskulinari eman diote bat. Sari pila bat daukiko itxu. Baina Euskal Gizarte Enpresa Fundazioak eman diote, Madin Euskadi, saria, hau ere, pixkat, danborradan antzera, Donosti mundura zabaltzen duen personei ematen die hori saria, aukera, eta hemen da Euskal Herria mundura zabaltzen duena, eta egia da, Euskal Baskulinari mundu haian, ez dakit, bere tokitxo hain du, sukaldaritza munduan, toki guztietatik jende etortzen da, hainbat eta hainbat tokitako sukaldariak ikusi daitezke, eta zuk, ni baino beto esan aldiazu, ze bertan egoten zabatzutan, ez? Bai, hilabetian behin egotenaz, ez tala asko, baina baian egotenaz lanien. Zerako da sukaldia? Jo, banik. Zua, indukzioa, zer nun egiten duzu, zu egiten duzuen lekuan? Nik guk itzen dugun lekuan daukie sua eta indukzioa. Biak, Bai, baina guk itzen dugu olako klasiak eta masterclassak eta ematen dien olako areto baten. Eta baian, danetatik dauki. Orduan, sukalde holan nagusixan ez dakiz aukiko dauen, danetat, nik betzatat aukiko dauela sua eta indukzioa. Gaur egun, jatetxe gero eta gehiagotan, nik horatzen ez, lehena ekusi nuena entzun genuen Subijana bere garaian izan zuela, jarri zuela, indukzioa, orduan gaina esan vitroceramika zan. Orduan vitroceramika, guk Frantzian, Michel Gerarrenean bageneukan txiki bat, baina egia esan oso gutxi erabiltzen zen, eta erabiltzen zuen bakarrik pertsona landako kosinatzen zuen pertsonak erabiltzen zuen. Guk geneukan sukaldari bat, guri janaria prestatzen ziguna. Eta arek erabiltzen zuen. Eta gero, gero eta gehiagotan, baina oraindik nik uste dut sukalde gehienetan sua da nagusi. Nik, etxien gurot, sukaldeko obra beti atzeratzen gabiz, ze kristoneko hori alferra ematen dozku hori biltzia atzetik da, baina ni lehen nintzen sua da, gurot sua, baina ezkenean hori zaila da, ezkenean tipo bat etorri da, tekniko bat hori kentzera, gero obra guztixain, da gero bat aproposa hori jartzeko, ez da gero garbitzeko eta ez da gauzarik erosuena. Eta beti nabien, baina gero txorienetik nabienetik da, induzinoakin, da niramako etxean induzinoa dauko etxe berrixan eta igual, ez dakit ze jarri hondekan hor nabil, pentsatzen. Zua zikina dala eta hori gu gure garaian, lehen beti jartzen zen aluminio papera zuen azpian, eta hori jute mazate txokotara elkartetara, aluminioa, gero aldatu iten da hori, eta listo. Bere garaian berritzailea izan zen, da gu etxe barri jatetxean, Bitor Argizonizek jarri zuen zut berezi batzuk, eta bekoa zen bainera bat modukoa, ura zeukan,
ura horrelako. Orduan, hor erortzen zen olioa eta gauzak eta ez da izan, gero zeukan tapoitxo bat, ur hori kendu iten gendun, da garbitzeko olioa eta hor geratzen ziren guztiak, hortik juten ziren, ero saltzak erortzen mazien, ur horretara erortzen ziren, eta ero garbitzeko oso erreza zen. Trapua ur hori kendu, trapua pasatzen genion, eta ero berriro urez bete, eta listo. Eta orduan, niko berritzaile izan zen garai hartan, sistema hori, eta gero egia da, ez dute, ez da, enaizkun, egia esan zukalde askotara, oraindik egienetan aluminio papera izaten da nagusi, baina, bueno, kontua da, horrelako gauza diteko, balio dizue zuak, indukzioak, ero ekonomikak, betiko ekonomikak txapak. Janarixa eta ondo hautatzen bozue, bakaiagoa ona izaten bada, eta eskua be, ez da auki bierza, ezkenean produktu hona aukitzen bozu, berdin da zua, eta berdin da zure eskua, ze ona atarako jatzu, hori ziur. Beraz, bueno, hone die gure kokotxa frigituak, gulakin, ontxe perrex. Horreneko aldia hau probatuko dela, behitu. Aber, gustaten gatzun. Ba, nik hau jateko, orain dizik esate dizu, Patri, probatu gabe gustatuko zaida. Bueno, batara platertxo bat, bai. Eta zerbitzatuko, baina holan nik etxien, egoteman nintzen holan bikotiakin, holan sartakina jarri mai erdixan, bai. Eta holan be bai, hemen dik, txak. Ez da bitura txarra, Ez da bitura txarra. Ero bakotza zerbitzatu berera. Hor bakakizu batzuk esaten dutela, hori ezin dala egin. Bueno, honekin ez daukat besteko jararik. Eta esan dizuena, aurreatu dizuena, orain ensalada bat ingo dugu, Antziko osagaiak erabiliz, igual. Beste ensalada bat. Hori da. Ba, hementxe, gure kokotxak gulekin, eta, bueno, ez dakit tanborra darako egongo dien. Edo ez dakit, holan, elkarteren baten edo ingo da dizen. Hori gota berriz lapikora. Baina, guk hemen jango itxugu. Hau da, txorieneko tanborra die. Osuak, Oso onda. Gustatu zei kombinazioa, Hau kopiatu behar dizu. Eta pikante puntua neurrian. Ni igual entsalade behiko pixatzen dut. Ontxe gatoz. Eta gulekin jarraituta, orain ingo duguna da, gula eta perretxiko ensalada epela. Eta lehen esan dizu da historia daukala, hau nire bikote hoiak, etxera gonbidatuak ero lagunak etortzen zirenean, beti prestatzen zuen ensalada zan, eta asko gustatzen zara. Kontua ni moldatu indudala, atzera bili genituen perretxikoa moietetan, berrez hoiek erabiltzen zituen perretxiko zabalak, eta guk, bueno, aldaketa dingo du, espero dut Edurnek parkatzen niri, barren gorriekin ingo dut horrein gara. Vale? Edurnen entzalada. Hori da. Nola prestatuko? Lehengo oliba olio zorrota on bat sartaira, bertan gorrituko ditu baratxuria eta pipermin punta bat. Gula bertan 3 buelta eman, atera, eta olio berdinean kipula pixkat erregoziko dugu, txampiñoia moztuko ditu zerratan, bertan salteatu, gula bertara bota, modena ospin zorrota bat, 2 buelta, eta epelean eskarola gainean jarri, eta listo. Hori bai, gero oliba olio gordina gainetik botako du, baina ona. Ona, oso ondo. Orduan, hori esan dakoa. Oliba txorta bat. Zakitzen nik daukatela, nire kuadria hemen, nire kuadrian kontuak beti kontatzen. Eta katela lagun bat, Imanol, kuadriakoa, eta berak esaten dau, beti jatetxe batera doienean, ez dagoela sekula entzaladak eta urdai azpikua eskatzen. Inoiz da... Eta hori? Eta fama baldin baduka jatetxe horretako urdai azpikoa dela... Ba, nik hori izaten dut, baina urdai azpikoa da, berak esaten dau, urdai azpikoa gaitik ez dagoela ordaintzen, joeten dela, karnizerixara, arategira, da, etxian jaten dauela, da hori bai da, entzaladak ez, ze oso errezak die itxeko, eta bera jatetxera doian bakoitzen, gustatzen gako zehose berezixa eskatzixa. Eta goratzen ez, gula entzalada justo arrasaten ditzen dago udalako hausuan, usarteko jatetxean, eta nireango gula entzalada asko gustatzen gat. Eta aurreko baten kuadriek joan ginen ara baskaltzera, eta eskatuko gula entzalada. Eta bera, asarre ez, baina zaten zaben, nola eskatu zeike, entzalada bat jatetxe baten. Eta nizaten, segatxik ez, nik eskatzen dut askotan. Nik egia da lehen, jatetxetara juten nintzenean, arraina neukan eskatzea, normalean. Ze, okelia egisa da etxean errexaba da jate, eta arrain on bat esatozula ondo bere puntuan da hori,
Ba, hori, nahi nuen, da, beti jatetxetara bai saiatzen nintzela beti arraina eskatzen. Beitu. Eta hori beti egiten dudana, ondoko eserreztu eskatuko, banik kontra, beti nahi dut ekusi. Hori eskatzeko da, pikotatzeko. Bueno, bai, eta ikusteko zer daukaten, nolan ikasiten dozu beti, ez? Naiz eta usten baizu pikatzen, ondo. Baina ez baizu usten, ba, bueno, holan jakiteko pixkat, ez? Nundi doan, eta ideiak hartzeko, eta ondo da. Ezean jatetxe, kontau. Ez, hemen gorritu ditut, baratxuri atala, dantzan daude, pipermin xerra batzuk, eta oin gulak, azukin bezala, iguelta, eta ero kanporatatu. Ni jatetxetara eta joaten nazenien, igual, eguneko menuan, egoten badia, aukera desberdina, nire guztetagal, nire lehena eta nire bigarrena eskatzia, baina, bueno, Denisek edo bikotiak eskatzen badau berdina, esate dut, jo, ez tozu gure aldatzea, ez tozu gure hau, horan aukeratzen nire bigarren aukera sana, eta esate dut batzuk da, holan ba. Zun moldatzen dira. A ber, Ariz Korreta jaunak esango dizu, baita, gu juten garen txiloekin da, nik esan, zer eskatu behar duzu, zer nahi duzuta, zuek eskatu nahi duzuna, eta nik saiatzen naiz beti, zerbait ezberdina, azkenean, nik dena gustatzen zait. Bai, baina, gauza desberdina probatzeko. Baina gustatzen zait hori ikustea, eta, bueno, bai, niokin eroan beti egiten dugulako pupurri bat, eta aldatu iten gara. Bai, eta Alberto ez da sartzen. Alberto nahi dugu erie. Bai, bere normalian, baina, Alberto jatu nona da, eta gustatzen zaio ikustea, eta egia da, gastatzen du. Alberto da gure zuzendaria. The boss. Bueno, eta Julenek esartu gara, bale, ja gehiago sartu. Bueno, gure gulak, ero angulakin egitea badaukazu, listo. Eta orain... Eta tipula erregosten da, bai. Tipuleta, bai, erregosita. Baitu. Bai, ze hori beba daukera bat, ensalaetan, tipuleta erregosita botatzea. Eta perretxiko zabalakorrak ez dakite gordinik jan leiken. Barren gordinak bai nik ikusi ditut, etxen ez dut ditzen, baina entzada batzuk itxen dauela holan xafla fin-finetan mostu, eta gordinik jan. Nien naiz oso salea. Bada onjoa jan izan dut gordinik, perretxikua ere, baina, bueno, baina horrek... Osa, honek txampiñoia bai, baina besteak enai salia eta badezpat, beti kozinatu izan ditu. Bai. Eta horiek, bueno, holan fin moztuta, hau jatea badau, Hau bai da, barren gorria txampiñoiak, holan sukaldari gustatzen zaiola lan. Ai, nire eski horre bilurra emate dozta sepentzatzen dut, baina, egonen za, behira aldoko hai, eta zela, eta goratzen zela, Kontu zibilia, programien moztu bidogun, holan behatz bat atarako da. Orduan, ni beti esate du, Patri, unen batean audientzia gaizki badoaz, atzamarra moztukot eta aholkiak ingo duz. Hemen, zuzenean, txerrio dola badukago. Zuk zure burua proposatzen bozun, nik ez dotolako ingo, holako gauzarik. Bueno, nasketa zuk oso. Ez? Lagunduko zut. Baina, ala ere, labana itzein dugula, eta hori sukaldari gustatzen zaila holan egitea, bai. Nik beti esaten dut, movimendu bat egon behar da. Ze bestetara kolpeakin, kamustu egiten dira labanak. Ez zaila gustatzen. Nik txorien ikusten bozue, motel itxedo, ze arriskutsua da, Eta naiz eta sukaldari profesionala izan, ze adibidez, komentatu dut, nire nebak, itzen dauela lan jatetxetan, eta beraz sukaldari xadala, ikasin dauelako, eta berak mosten dauela, honek atzamarrak eta. Azkar mosten dau, baina gero hori arriskua dauka. Ni motel joaten ez da, bitu. Ordena gaion zuzelan irazten duzu. Nikolan bitu bez, bai, azkar. Nikolan. Pam, pam, pam. Bakoitza Zigor, nire izena, Eta hori, ikasi dut, eta lodia erabiltzen dut, eta pixkat moldatzen nahi, arame, hiru atzamar asko. Egongo da zure herrixan kaseta gunea da, olako gauzaren bat. Bai, baina nire amamak hori ikasi dabe. Ofimatikata. Ni hiltzen az, poliki... Bueno, zu hemen zara trebia, ez que bakoitza bere esparruan da bere ere muan. Hortara ni joan. Eta zuzara, WhatsAppez bialtzeko 8 minutu batean, eta niri bestaldean ikusiko duzue, escribiendo. Idazten, ok. Escribiendo. Eta handik ordu erdira, ok. Akotza beria, Patri. Bai. Bueno, hemen, pixkat, gehiagik ez dute gorrituko kipula gehiagik. Txampiñoiak bertara, eta esan dagoak, gero, oliba olio txorrotatxo bat, modena ospina bertara, gulak bertara, pipa, eta eskarola garbituta daukat. Eskarola hor jarri, eta gainean ensala botatze besterik ez. Ez dauka, inungo sekreturik bai. Bueno, hemen, behin gure txampiñoiak salteatu ditugunean, gulak gehitu dizkiot, modena,
txorrota on bat, beste ospine bat nahi baduzue. Hori, Edurnek botatzen. Modena botatzen, bai. Eta orain, hau. Eta eskarolia ez tozu gatzoz pintzen, ez? Osa, bakarrik gulak. Gainekua, gero, ja nazten dugunean. Naztuko da, bera. Listo, naztuko. Eta honen komplemento oberena zein izango zen? Benetako iragazi gabeko oliba olioa, bertakoa, naparra, eta animatu zaitezte oliba olio hau horrela. Gordinean dastatzera, 100% naparra. Ze ona. Hori tostada batzundako, entzala baten dako. Saltzeko. Zaban koiarak da. Koia, gazpizkatekin ogia busti, eta hau jana daiteke litroka eran alda. Hoxi txarrena. Gero ondo lubrikatuta ibiltzeko. Eta horrekin, hemen daukazue, gure txampiñoi eta gula ensalada epela. Salgizki. Ema jon. Eman gotza bai? Bai, jan letxuia. Hortik? Jan letxuia. Euskalo leia, jan. Bueno, a ver. Zer utzera? Zorionak Edurne. Egia da, goxua eratzen za, eta hau jendia etortzen zanen etxera. Rakazta izango zen, ze oso goxua dau. Horan, epeltxo. Oso ona. Eta ensalada jateko beste modu bat. Beti ez dutela izan behar, letxuga eta tomatea. Hauek ere bai. Eta honekin, bugatu dugu. Urrengo arrezeta? Urrengo.